Grabatzen ari garen unean gaueko 11:08 diren honetan, lehen binakako txapelketa nagusiarekin egin dugun bezala, orain B serie txapelketaren lehen fasearen analisia egingo dugu. Igandean, amaitu zen kasu honetan, eta 14 jardunaldi jokatu ostean, 6 bikotek jarraituko lukete bizirik, eta 2 bikote kanpora joan dira. Geuk gogoratuko dugu txapelketa hasi aurretik kirolunean bideo bat grabatu genuela non pronostikoa egin genuen ea nor geratuko zen lehenengo, bigarren, hirugarren, laugarren, bosgarren, seigarren, zazpigarren, zortzigarren, eta bideo hori berrikusi ostean bertan eman genituen pronostikoak eta gertatu dena. Erekin batera aprobetxatuko dugu hori guztia aztertzeko, beraz besterik gabe has gaitezen. Geuk lehen postuan Larrazabal eta Eskiroz ipini genituen. Hauek 3. geratu dira, ez dute txapelketa erraza izan, uste baino gehiago kostatu zaie, txapelketa hasieran gogoratuko dugu Larrazabalek ez zuela jokatzerik izan eta Senarrei jokatu zuela lehen norgehiagoka hain zuzen ere azken honen debutean, baina gerotik hortikan aurrera, naiz eta partida batzuk galdu dituzten erakutsi dute favorito izan daitezkela, 3. postuan geratu dira bai, baina ez lukete arazorik izan behar playoffak igarotzeko, eta hortxe daude Larrazabal eta Eskirozek atzean berme handia eman du, partidaren batean edo bestean ez da izan, Salaberri jokatu du, Larrazabal ere azken jardunaldi hauetan arazotxoekin ibili da, baina playoffetara indar berrituta, iritsiko denaren ustea dugu behintzat, eta hortxe, Larrazabal eta Eskiroz lehen postuan nahiko irmo ikusten genituen, baina azkenerako 3. postuan playoffak jokatu beharko dituzte. Agirre eta Iztueta hauek 2. postuan ikusten genituen eta lehen postuan amaitu dute. Agirre bikain ibili da, Salaberrirekin, Iztuetarekin ipini duten denekin, aurrean sekulako abileziarekin eta defentsan ikeragarri. Batez ere, Agirreren alderdi defentsiboa azpimarratu behar da hemen. Ikeragarri jokatu du defensan, tanto asartzea oso zaila izan da Asier Agirreri, eta horrez gainatzean jokatu dituen norgehiagoketan berme handia eman duten atzelariak eduki ditu, Iztueta titularraren inguruan jada izen ondoak ere sobran ditugu, ikeragarri jokatu baitu Iztuetak, atzean eman duen hobekuntza jada esan genuen azken urte honetan zehar hobekuntza ikeragarria eman zuela, baina azkenengo urte honetan eman duen hobekuntza are handiagoa izan da, promozio mailan norgehiagoka guztietan nagusitu eginda, zeinen elegante jartzen den pilotara, zeinen garbi tiratzen dion kolpea, arrotu, kendu, sekulako errekursoak dituen mutila da Iztueta, eta lehen fase honetan erakutsi dute, bikote oso sendoa osatu dute, lehen urtea izan zuten biek ala biek elkarrekin, Iztuetaren lehen txapelketa zen, hor gehixeago kostatu zitzaien, aurten ordea oso bestelako egoeran iritsi da batez ere Martxel Iztueta, eta hori txapelketan zehar isladatu eginda. 3. postuan Zubizarretak eta Ugarte Mendiak osatzen zuten bikotea ikusten genuen, hauek 4. postuan geratu dira, hauek ere playoffak jokatu beharko dituzte, eta egia esan batez ere Gorka Ugarte Mendiak atzean zalantza asko utzi ditu norgehiagoka askotan, pilotara ongi jartzen denean eman egiten dionek, baina oraindik ere kostatzen ari zaio askotan pilotara jartzea, horrez gain ezkerrez ere hankazulo batzuk baditu asko kostatzen zaio kentzea, eta Zubizarretan norgehiagoka batzuetan bai, baina beste batzuetan ez dugu bere punturik onenean ikusi, hala ere ez dute estuasun handirik pasa playoffetan sartzeko, eta hortxe, 4. postuan geratu dira. 4. postuan Salaberria eta Arbizu ikusten genituen, hauek 7. geratu dira, hauek ordea gurutze bide ikeragarria izan dute, batez ere Iker Salaberriak. Gurutze bide handia izan da beretzako txapelketan norgehiagoka oso gutxi jokatu ditu, oraintxe bertan kontatuko ditut gainera zenbat jokatu dituen, baina oso gutxi, 100 baldintzetan ere
ia hutsaren urrengoa izango zen. Lehen partida bai jokatu zuen, bigarrena ere bai, hirugarrena jada bai, hirugarrena ere bai, laugarrena ere, baina jada hemen apur bat jaitxiera hasi zen, urrengoan Mata jokatu behar izan zuen, urrengoan berriz ere Dario jokatu behar izan zuen, bi partida dira jada, 3, 4, hemen kontatzen ari naiz, 5, 6, 7, pentsa. 8 partida jokatu gabe utzi ditu Salaberriak eta horrela oso zaila da. Horrez gain Arbizuk naiz eta partida batzuetan ongi jokatu duen, eman egin dion galdu ere asko eta benetan azteko moduko txapelketa Salaberria eta Arbizu bikoteak osatu dutena. Beste horren beste 5. postuan ikusten genituen Alberdi bigarrena eta Morgaetxebarria, baina jada 8. geratu ziren oso azkar joan ziren kanpora hauek, pentsa. Lehen norgehiagoka bai, elkarrekin jokatu zuten, gero ordea Alberdik min hartu zuen, urrengo 1, 2, pentsa, 3. jardunaldian jada Morgaetxebarriak ez zuen, 4. jardunaldian Morgaetxebarria jada ez zuen jokatu. 5. jardunaldian ere ez. 6. jardunaldian Morgaetxebarriak bai. 7. jardunaldian Morgaetxebarriak ere bai, 8. ere bai, 9. ez batak eta ez besteak, 10. Morgaetxebarriak ez, 11. bai, Morgaetxebarriak jokatu zuen, 12. pentsa, 2 norgehiagoka bakarrik, dara mazkite, 12. jada Morgaetxebarriak ez, 13. ere ez, eta 14. ere ez. Beraz pentsa, 2 norgehiagoka bakarrik jokatu dituzte txapelketa osoan zehar elkarrekin, eta bikoteak erregulartasunik ez baldin badu oso zaila. Gurutze bide handia hauentzat ere, ordezkoek ere zer handirik ez dute egiterik izan, eta ez da miraririk izan. Bi bikoteak, beraz, kanporatu diren bi bikoteak gurutze bide handiekin ibili dira, esan bezala. Txapelketako ez usteko handienetakoa Egigurenek eta Eskuzak eman dute. 2. postuan geratu baitira, guk 6. ikusten genituenean. Eskuzak gorabera handiak izan ditu, baina Egiguren ikusi dugu jada beste heldutasun batekin, esperientzia hartzen ari da pixkanaka naiz eta 24 urte besterik ez dituen badaramazki 5 urte profesionaletan, ofizioa erdiongi ikasia dauka Egigurenek, eta oso txapelketa serioa egin du ofizio osoa, aurrean tantoa amaitzen, defentsan ere gorakada handia, botez ere hobekuntza handia eginaz, pilota gehiago luzatzen, eta benetan aipagarria batez ere Egigurenen txapelketa eta Eskuzak. Ikusiko dugu final erdietan zer moduz moldatzen den, baina asko betu beharko du bikote honek aurrera egin nahi badu. 7. postuan De La Fuentek eta Bikuñak osatzen zuten bikotea ikusten genuen, eta hauek 5. geratu dira. De La Fuentek eta Bikuñak osatzen duten bikotea espero baino hobeto ibili da. Batez ere Inigo Bikuñak atzean eskatzen zitzaion nagusitasun hori erakutsi duelako. Beste urtetan behar bada ez duain besterainoko nagusitasuna erakutsi, baina lehen mailan jokatutako pilotaria da, jada profesionaletan 6 urte, 7 urte badaramazkiena, uste du 6 direla, eta horrekin beste pauso bat eskatzen zaio, promozio mailan nagusitzea, eta urten partida batzuetan ez, baina beste askotan bai, eta horri gehitu behar zaio gainera, bere hankazuloekin noski eta oraindik gaztetasunarekin eta abar, eta esperientzia faltarekin De La Fuenteren txapelketa oso lehen fase hona egin du, pilotari bizia da, oraindik ere egiteke dagoena, baina orain jokatu duena ederki jokatu du, eta aipagarria hori ere, eta 8. postuan Espositok eta Gaskuek osatu duten bikotea ikusten genuen, eta hauek 6. geratu dira, hauek ere
gora bera dezente izan dituzte, batzuetan Esposito egon da min hartuta, beste batzuetan Gaskue, hauek kontua kontu sailkatu dira, Gaskue atzean pilotari bizia da, Espositok ere partida onak egin ditu eta ikusten da pixkanaka gora datorren pilotaria dela, baina hauei alere playoffetan ez dizkiet aukera asko ikusten. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean izan agur.